Ahozko testuak grabatzeko baliabideen artean Audacity ikusiko dugu. Ahozko testuak grabatzeko adibidez. Audacityren bilegoaz, bilatzailean Audacity idatziko dugu. Lehenengo aukera hartuko dugu. Eta hortik, deskargar Audacity klikatuko dugu. Jaisteko klikatuko dugu, kontutan hartuta gure Windowsen bertsioa, Vista edo Mi edo XP dan edo zein dan. Eta agertzen jakun lehioan, gorde fitxategia aukeratuko dugu. Lame fitxategiare jaistea komeni da. Bilatzaileen berriro lame bilatu eta jaitsi egingo dugu. Hemen duzu helbidea. Erabilgarritasunak aipatzen dira hemen. Batez ere, hemen irakaskuntzan ebaluatzeko eta batez ere hobetzeko eta ebaluatzeko. Adibidez, hobetzeko, entzun eta horrela akatsak eta hobeto ikusten dugu edo bereizten ditugu, ezta? Horretarako berriz ere grabatzen dugu eta bar. Baita, bileratan, hitzaldietan, gordetzeko aukera dugu, ezta? Jaso egiten dugu eta gero konpartitzeko aukera, CD batetan grabatu edo ordenagailuen bertan grabatzeko aukera dugu. Baita, irratsaioak prestatzeko.